Ongitorri dan hori, txukirratira, geurie eta zeuena daan irrati honetara. Bakizu honetan egunetan, gauzela elkarrizketatuten. Bermioko hainbat talde, azkanin geure bizizebe postuten dozkuiena kaletik. Eurek beti dabilze euren musike instrumentukaz eta kaletik eta beste herri batxutatik geure kulturia apurtxuet erakusten gentiri. Gaur dako hemen geugaz, Josepa Kalekalekuek, eurek etordiez, Edu Apaunza Martínez eta Andoni Lázaro Elkoro. Kaixo pareja, zelan zauzie? Apa. Ondo? Ondo. Bai, oso ondo. Vale, gaur epakizuie azkanin gauzen eitzen da, apurtxuet balorien imini, herriko gentie gauzek itzen dauena. Batzuki ez da bitzen ezebez, da beste batzuk, kaso askotan, asko geu gaitxik, eta geizen bat, jaizetan. Apurtxuet ezetuteko zelan sortu zan talde hau, no gazingu lelau, Andoni gaz? Ez, Edu gazingu. Bai. Ia, Edu, bezedez konta zuen jatorriz, zelan esan zan Josepa Kalekalen zelan sortu zan, eta interesan dizedako due bai izenagaz, ze izen oso mitiku dako zuie. Bai. Bueno, esan beharra dago, guruz, hasi ginen lagun batzuk, pandemize bueltan. Izen zan, urtie 2008 olako bat. Segaitxik, dano dakigune zelan pasa ginen horre sasoiek, eta ikusitxe guardabajo gauzela, moralmente herrizebe galdute, pentsaken duzen, hemen zeu zerrin bide, da beti pentsa dugu, igual herri bat, igual ez, holan dala, herri bat kantaten dana, ez da galtzien. Ondo esan da, bai. Orduen, hase ginen ensaiaten, txirulakaz, gitarra batzuk, kanta sarrak, danetarikuek, eta holan gitxike, jentie arrimezain gure ganera, eta 2022 ja talde moduen sortu ginen grupuen. Ganera azkanin pandemi batetik urten da, danok urtezan dune gogo gizaugaz, no? Hemen espagau zen hilde zeuzerin bide bizitzeko, ez da? Bai, hori izin zain lehenengo ideie, da gero horretaz lotute, apurtxuete ikusitxe gaztiek, zemat eta gitxi hau izan dauen, bai euskeraz berbetan, da kantak galduten, da izan ginen, bultzatu inbide hau asuntue euskerarna, eta gehien bat kantasarrak ez galduteko, eta holan izan zan. Ze politxo, historio oso noblidako zuie. Zema zari etaldien, gitxi gora bera, zesan duzu, lehen intzu beroan mikrofonotik kanpo, da hor dako zuie margen txiki bet duena gora eta bera, gitxi gora bera zemat taldeko jentizari. Kaixo, ni Andoni nahi, eta bueltan 30 inguru gara. Eta, beti gauz gora, bera, batzuk ezin daugie lanagaitik, gero familiekin. Eta, begitik gauz topaten jende gaztie, ezoten dauen instrumentoren bat, eta, 30 bueltan hortik gara, gitxikora bera. Politxo, talde politxe da, ez da? Bai. Hombre, antolatuteko lana emoten dau, porque azkanin beti dau, sozer montateko, gu esara, ona, beti autobuse, bestien hortzuzungo gara, aldugu, antolaketa ez da erreza, moldatuten gara eta laguntza eskatute talde guztizeri, etxen dugu gauzek. Hori zuna esaten, antolatuteko adibidez, organizeteko zeuen artien, zelan itzen zuie, eta gero bigarren mandatik, musikaldetik, kanta naukeraketak eta apurtxoet musikala zelan itzen zuie. Gaur egunien, danotakulez WhatsAppa eta besti horrek asko lagunduten duzku, eta hortik komuniketen gara talde guztize, eta, ikusi, eta gero, danon artin etxen du beti berba, deitzuten duzku herri askotik, eta, aldo guzuen, ez dugu, igual, kuadraten dizigual egun baten, iru bolo, ero bi, ordune lehen datorrena, arazuten gara, eta listo, eta musikin... Zelan, parkatu? Egunien 3 bolo esan zu? Batzutan, epeitu, ontseke daku datorren zapatu mundekan, eta laudiotik, besteleko batetik ditzu dozku, kuadraten diz da, peni moten dozku, ze laudion begu zantu zo. Pasan urtin esan txago ezetz, eta orten bebai.
Bai, bueno, hori askanin lehen datorrena hor finkatuten du egune, eta listo. Bai, bigarren ari bezazu esaten ez etx. Ba. Bokadilluek eta ostabe beste herri batera, edo zer. Ez. Inoizien dugu hori, bai, gorra da. Egun baten bi eta holan... Eske... Ahotsak eta asko sufriten dauie, eta zezoten dugu ordu bi, bai, lotu barik ize batzutan, eta orduen holan gauz. Hauntzen pa holan dakuz ahotsak, zezoten, betu zelan gauzen. Eta, bueno. Vale. Ez que hori, izan zu nien pentsat, txonek zer dies, NBA-ko ekipo batela. Horren besterako ez da. Bai, non eskuadra da, bai, ez da normalena. Ez da normala, ez. Apunte, gente, Josepa Kalepale gure bazuien zeuen herrire zutie, edo zeuen jaize, bauri, postutie, emonariz, honek ez ez da bizaten. Vale, orduen, urrengoko galdera esan da, ibilbide arronkak eta posak, erronkaritako bat alda esan hori, gitzienez, zein esan da zuen desafio edo erronkarik handizena dako zuien urtitan? Zeintzuk aldiz esan, zeuen desafio horik handizenak? Bueno, desafio handize, zer esango txut, atoazino dan adiez, desafio bat guretzako, ez da? Baina, ni azpimarratuko neke, hemen arrainazokan izendun frontoien, eitzeko atoazino bat, beti izendana hori, zelan da? Abaneran, egunekue. Bai, abaneran. Da, aurton esan dozkun, ia eitzen badongu. Da, guretzako hori oso garrantzitsu izan da. Bueno, ni pentsaten dut ondo moldatu ginela, jenti posarren, herri guztize kantaten egon zan, da guretzako, desafio da politxe izan da. Bai, niri amak esan dozten asko guztaz esan datxon. Hori izan, elburu egentie kanta dizen. Bai. Stage, Andoni, beste desafio horik etorda txupurora, holan... Apurbete duruk esan da, guretzako, eske, ja deitxuten dozkune korre batetik, eta gauzea pres da posi izuteko, bai, edo zelekutan, demikuntzoten du, bebai, eta demikuri adibidez, dako txagu apurtzue kariño berezize, ze asigari zeneko zoten, lehen igual deitzu dozku, bertatik demikutik. Orduen, estaleko bat, ongo ditzena 5.000 pertsona entzuten, edako enkanto bat eta bertako auzoko jentigaz ondoruten gara, eta posik egoten gara, San Miguelen, San Andres, ameko barrizu, Bermioku, Mainu, Arene, azkanin, ez diez ongo dago dizena pilo gente, apurbete urretasune, eureka, zerriko, jenti, bertako jentigaz, eta lausokidekaz, eta hori guretzako beste post bata, ez da ikusten du jenti dana posi, dana barreka, dana kabestuten, dantza, hori guretzako apurtzu belortutie, geue posikauz. Ganea, ez da bihar jente asko, ondo pasateko, batxutan kontrara, jente asko dagoen nien, masifiketa... Bilbo lazuten gari zenekoan, oten dana jenti zazpikalitan, handa ongara... Onsari engurtien? Ongurtuen begongara, eta, kristona da. Hori da beste tema bat, dakotzatako berane historiz. Vale. Orduen, esan du hor desafioek eta posak haitzetu zuie, azkanen zuen txako, jenti oso agradezitez hausien, deitxuten txuienien, da lorpen handirik okin zuie, okurriten da txuie, urtero abanteotik aparte, okin zuie lorpen handizena edo esan zuiena, bitu, hemen beti guzandu zuen, ez taipa, hauna herrire edo hauna gazgentigaz. Hombre, bai, ez da, lorpena dozein Andonek izan dagoen, ez da. Guk dozein herrizetan, beguzela, gogo guztizegaz, da, ondo pasaterak, lehenengo geuk, da gero naztaten beste guztizeri, hobeto baino ez. Baina lehenengo geuk pasabik garandu, hori argita garbi. Oso ondo bikote, gauzetxu bet, eske pasin jasku hori Josepa Kalekalena, nondik urden zauen, hori okurridatxon, edo zelan esan zan hori? Hori bermion beti gurazuek eta nike beti akorotene, beti Josepa Kalekale, baino beti zauz kalien, ital, esatezan dozku gaztetan. Orduen, nitako gure txinda beti esatezan dozkune amak eta holan, eta gauze bat esan da beti okintzotena hor buruen, eta azkanine izen batzuk eazten gari zeneko pentsaten, zeizen ipiniku, hau, besti, tal, horra heldu gara eta guztetzen dazgu. Gero,
mobidu du historiz apur bet, onzan dan famili bete zan dana Josepa Kale-Kale, tal, bai, bai, da, bera izena apur bet Josepa Kale-Kale, beti gauzela kalien, da beti alai, eta, bueno, hortik apur bet dator historiz. Neuri be, guztu, esan doztela nori izan bak, Josepa Kale-Kalena. Dan hori, claro, bueltan gazte danari, etxen bazun gau pasapare bat, Josepa Kale-Kale leza. Orduen hortik, datozku, haule. Bermeotik kanpo ez dago ezautzen hori ezaeri, da kontate zurien ze signifikado dekon. Galdetu itzen zui, ez da? Laretxe zari, zelako barbari. Bermeoko berezize da. Beste gauze batzuk ez bai hori bai daku bermiotarrak. Azkanin geure bermeortasunek guese zabalduten, kasu honetan Josepa Kale-Kaleko jendigaz. Oso ondo. Bueno, orain etorkizunera ingu begira kada bat, zeu zer dako zui hor preparata zein da zuen elkartin etorkizun edo zer, gustako zandatzuien zeuen elkartin txako etorkizun baten, bai epe ertain eta luzerako begire be. Bueno, gu urtetik urtera itxen du, batzar bat itxen du taldie, eta hor markaten dugun nundi joko dugun urrengu. Bai, urteko objetibu. Efectivamente, gitxike, ez du urtengo zeia edate bateku, da, ez du itxen helburuek luzerako itxen du urtetik urtera. Bueno. Lehenengo urtin izan, taldie sonorize, da, ekipuk zigen duen, gero besti ja kantak eratu diaskuz betikuek eta kanta barrizek eitxie eta horti segitzen du. Apurtxu be konsolide edo taldi, ez da? Hombre, hori guzteko leki duzku, apurtxu bet gaztetu be bai taldie, albala. Bai, deialdiz eguzuiekin? Ez daite deialdiz izati, ez deialdi topaten du apurtxu bete arriskue, moriro de éxito esaten dana. Hametik itxukite dinot, zer duzuie mutilek, neskak, ze da dekuek? Danak, zamata gazti haueko beto. Eskertu itxen da hori zera, Vale, ze franja dako zui hor, gitxi gora bera... Orain ze franja dakun, erdi jubilauek gehien. Bai, ordunamen itxukirratitik ingu, Josepa Kale-Kalerako gauztopaten, hori, neska mutilek, instrumentue eta bestube baitzen da bienak, alik eta gehien hobeto. Txarto zuie pasako. Ez. Bueno, gehien bate behar dugu gaztie, bai, instrumentu gaz, ez da? Bai, izan, tino jubilau edana, bai, badakuse, bai, gaztie. Baitxe. Hareke, pentsabarik batzu badauz, hogeta 6 urte, badako batzuk, hogeta sortzi, hogeta mar, badauz batzuk, ez asko, bai... Ze instrumentoen bi ezabiltzie, gehien bat, gudot esan nolan kapritxorik dako zuie? Ba, akordeoik. Akorde horiek, ez da? Aurrek eta emoten dauena berotasune. Bai, zaskanine beste danak itxikora bera badana daku. Zoren biolin be partun du, eta, bueno, badaku ze gauzasko, bai, akorde hori, beti gauze topaten. Horrengu deialdiz, bai, musika eskola, arrekatxutxako konsimeño lamentik. Ez dakitxal batzuien konpartidu... Bueno, badauz, bai. Bai, ez da? Bai. Bueno, gizagu da huien. Gizagu bidu, bai. Bai, ze ondo pasateko ez da limiterik. Hemen errezen bakizu taldiek badauz asko, bai, agente gitxi, ordu nitzen da agentie talde batzutan... Diversifike. Bai, efectivamente, hau da. Oso ondo. Bueno, eta orain bakizuie Andran Baizek dakuz bueltan, udie politxe esan da? Pareja, udio politxo, no? Bai. Samak bebadako zuie lapurtxo eta hartunde. Andran Baizetan, zer dako zuie pentsata? Segun eta nongo zari geure herritxik buelta-bueltaka, geuri postuten Andran Baizek? Bueno, Andran Baizetan deko tabernak, ikaien tabernan dekun bolotxu bet. Egun baten, arratzalde baten. Sortzi zen. Bertan... Bai, bertan... Portuen, bai. Portu zen. Karkaba politxe da hori. Hori, bai. Han resonantziz eta txiko. Bai, majo. Ondo kabiten gara, bai. Ze askotan problemiko itxen du, nora jongo gazen, asko garele ez, nun zelan kokatu... Zerako problemak, Bai. Ez da tontek erize, ze, gau, deinozu, kantanti, besti eta... Bueno, dana alakue. Da gero daku, zukalke gunien eberdizen, batalan,
zelan egoten da ambientie, kuadrile guztize preparaten euren jategu eta trastie, Bai. Menizetan apurtxuk eta talako mandie. Oso ondo, aurrek egun bizek. Bai. Da eurizitzen badauen, ez tozko importa, ez da? Edo zelan itzen zuie? Tarteka edo... Tarteka, taberna barruen, bueno, a ber... Topa terpiek, ez da. Efectivamente, ez dago. Karpan. Bai, kikildu ez gara itzen. Txera ez gara gueltatzen. Antolatzen da nien geusek, beti guitzen daue, plan B. Esatilez, Ibarren gelun egon garenien be, euriz egon zan. Genti total animoso, bai euriz jasi zan, da tida baten pinjozkun karpatxu bet, da karpan azpizen da, oso ondo. Kooperazio behurteten da, duen... Hori politxe esaten da. Oso ondo, bueno, orain azkaningoko galdera taraguez, bakizuie gure elkarrizketatuek ez dakizila honek galderak, behintzet lehenengoko temporada honetan. Bueno, Edu gazegiku. Edu, zurentzako personalki zer da zoriontasune? Zoriontasune, zelako galdera sakona. Bai, gatxin nintzu, bai. Zoriontasunen eretzako da konforme goti norberagaz. Esan gurot, ez da zetan izen biher payaso bat esateko, ez da guai, ez da lotro ez. Ni banauen posarren zein jotenegaz, niretzako hori zoriontasune da. Olitxo. Bai, bota dauien galdera tatikolan neiku zehatxena, ze batzuk hor galduitzen diez. Andoni, zuke minutu erdi okin zu pentsateko. Zer da, Andoni Lázaro el Coro, zuretzako zer da zoriontasune? Bueno, apurbete hona etorgari zelez Josepa Kalekaleri buruz berbetzen, en vez de personalkire eruen, hogeta marrekidek ondo erutie, eta guzelekutara ondo dana posik egotie, eta ikusi... Lehenengoko pertsonie, parkatu, lehenengoko pertsonie, ez dauena, naiz eta preguntie, pertsonala esan, taldera erun dauena... Hombre, ez que talde modure etorgara, orduan gu pregunti pertsonala da, Bai, zuk eruzu... Gu dozezan, edutani etorgara, ez Andoni nahien lehakon, ero edu dalakon, sino Josepa Kalekaleko kideak garales, purbete etorgara, representaten are danak, hogeta marrak ezin dugu egon hemen. Ondo, nik baloraten txut. Orduen, azkanine danok ondo eruti eta harreman honako kitxi eta ez talako nerreza, porque azkanin danotak igu talde baten, taldi normalin bostero zazpiro diez, eta ia gatxada eruti ondo. Orduan, hogeta marrero berrogei, purbet gatzague. Eta hori ondo gauzek ondo ikustie, eta antolaketa, hori da purbete guretzako. Ondo kontestata, txute emango bueltarik. Beniola egon zan ganera... Egon zan Iñaki Garro. Bai. Taldeku da. Bota txatenin galderi bebai, enun zauen apurtxuet, euren txoko eta kuadrileko rolloera enun zauen galderi. Oso ondo, bikote. Orain gure elkarrizketak akabateko, zeuen gustoko kanta batek akabaten du, gaur, bi etorzarielez, inguna da Arri Horriar, edo Piedra Papel Tejera, irutik obienara. Zeue bizon hartien. Prest? Ja, Berak, guzu? Venga, edu kartuko dago. Edu, ze guzu aukeratu? Venga, barrina, venga. Venga, vale, Andoni Lázaro el Coro, que talde moduri ikusten dauen pertsona honek, edu abauntzari, emontxo, aukerie kanti aukeratuteko. Bota, edu, zeuri da txanda. Ze kanta imingu. Ze kanta. Tranquil, minutu erdi dako zu pentsateko. Hemen... Badakoten Spotifyen edo topaten badoten, edo tidalen. Peiniko ilikizu Salvadorren eriotza. Salvadorren eriotza. Juan Kaitxa. Bai. Xavier Letena. Bai. Oso ondo. Eskerrak bikote, Josepa Kalekaleko kidiko kintxuzamen itxuki irratian, Edu Abaunza Martínez eta Andoni Lázaro el Coro.
alanda guztiz, etxizo bat ingu itxukirratian, zeuen egunetan euririk ezitzeko, itzen badauen badakitxarreglako sari lata. Ok, eskerrik asko zeueri tortik aitxe. Bai esan, bai, apurbet eskerrak herriko jente asko dau laguntzen duzkune, hauntxikak ordanai, eduk esan daue Salvadoren eriotxa, da igual Juan G. Carmelo handeko kuek, eta, bueno, da jente asko, ez denai asko esaten izenak, ostatzen aztu. Bota, ez denpori zeuen. Ez, bai esan, eskerrak danari lagunduten duzku, jentiri herri zen. Ensaio koleku be guzui eskertu non hori? Zezan duzti ensaio leko ederra hartun zuiela, ez da? Bueno, a ber, roin arte, udaletxiek gau esporta da, oso ondo. Da, itxitzen duzku gela batan kulturretxien. Bai, zer esati, eskerrak emonda udaletxiri bai ageratu jasku txiki. Orduen, topaten ibilgara inbeste temporan, lokal handi jaue. Bai. Alkartuteko da patxada zegoteko gure artien. Topa zuie. Bai, momentuz bai, egun dinoz gara sartun, bai, topadugu, bai. Dan hori mobidatxo eskerrak? Dan hori talde guztizeri. Gehien bat, Andoni Bile horre Jotafuego topaten, eta beste gauze bat da, dauzen lokalan presizuek, gu ezin zen garela arpi emon, ez da? Etxiek aru dauz, imagine, lokal bat. Claro, ez da gauze bat, guk ez dugu fabrike bat iruditzeko, da, bizotxetik urteta dauna da. Exactamente, Bueno, esan daue eduk, botatekue, Andoni esan daue esan bidauena, azkanien aukeratu daui Xavier Leten Salvadorren eriotxean, eskerrik asko ez da bebikote, ondo pasan dramaizetan, eta sorte asko zeuen taldigaz. Bardin, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren hegoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago zer larretan urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Esia urraturik libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atxaguela
Ilorik sakonena Inoiz esan ezin diren estalitako egien oiurik bortitzena Nunago zerlarretan gure peleko hartzaina Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago zerlarretan gure peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana.